Apatasuna! Bueno, gaur lasai hartuko dugu, atzoto herri ginen, gaur atzo bueltat eman ginen, gaur lasai, pixko Sevillan buelta bat eman, terrazatan tragoren bat hartu eta lasai. Etorri gara familia eta lagunak, eta espero dugu ba, egun oso onak pasatzea elkarrekin, eta espero dugu ere partida irabaztea. Gurasoa Koreia eta Zinturikokoa die, ordan eurak naparak izan da familia osoa han, eta ba, beti txikitati ja osasuna zalea. Oia, egun potentia guretzat bihar izaten da, eta a ber, nervioie guain momentu zongi daude, bihar a ber, zer modutu bat zein. Ia, hilabete bat urduri. Previako egun hau pizko lasaitasunarekin, pizko nervioztu, finala aietzeko gogukin, eta bihar egun potentia zaren da, eta ja gogukin bat jugu aietzeko eguna. Azkenean, hausek hasi izan da upari bat, egisa esan da urte hasieran ez genuen olakorik espero, nik ez behintzat eta oso pozik. Bihar, ne ustez, Osasuna irabaztuko gula penaltitan. Ba, espero dut Osasuna irabaztea eta prorrogan gol bat sartuta. Bi bat irabaztuko dula Osasunak. Espero dut irabaztea bi bat. Golegi Abde eta Budimir. David García eta Moncayola. Espero etxeko bat izatea.